Bizaku eraman dituzte, Ixiarre, Xavier, ospatzen zuie ziozela nola ospakizunetan eta biltzen zari esate baterako mai baten inguruen eta abesten zuie eta... Bai. Abestu be bai? Lagun artien eta egon ezkero? Sardote jan, da. Bai, Xavier, esate baterako zer? Bai, pixka bat. Zer? Bueno, repertorio luziak hau. Bat, abesteko ez dut eskatuko, titulu bat. Salvadorren eriotza, taulakoak. Ondo. Ongi, zuek ere bai, Ixia? Bai, tarteka. Gutxillo igual, behai gehiago. Gutxixiago. Ba, hartu lekua. Ze kantuan jarriko zaitugu, Ixia. A ber. Pareak osatzen, euskal kantuetan oso ezagunak diren hitzekin. Ea, pareak ondo lotzen ditugun. Denbora! Antxoni, Atian, Ongi. Katxalin, Ene Maite, Juana Vicenta, Maizterra, Madalen, Olilua, Maria Andresa, Korotza, eta Maritxu. Ardotxuia. Ikera harria! Eta segunduak sobran. Egun ematen alde ingot, etorriko zadi izebeko na, eta zerrekin gozi parieko osatu. Ene maite Katxalin, bikain, bilintzin kopletan Juana Vicenta Maizterren alabazen, Andre Madalen, laurden erdi bat olio, osondo. Maria Andresan, Korotza, zazpilibrata bostontza, Antxoni, ate ondoan, nagoni. Eta Bartolok Maritxuriz esaten zon, iturrian zer dago, ardautxe zuria, eta zuen markagailuan, 75 puntu! Osondo. Hane, Maria, zuek ere kanturako prest, ezta? Zuek abesten duzue? Ba, ez asko. Zertze bai. Zertxo bat bai, ze tipotako abestiak abesten dituzue? Maritxuta bai. Zarrak, berriak... Bai. Aurrekoak ezagutzen zen dituzten? Bai. Gehientsuena bai, behintzat. Bueno, nor joango da lekura? Maria. Ba, hartu lekua, Maria, eta ea, abesti hauek ere ezagutzen dituzun eta gustoko dituzun. Ea pareak ondo osatzen dituzun. Hortxe dituzu kontzeptuak eta denbora. Zezenak. Hori. Ez. Kaioa. Luma zikina. Bai? Astoa. Betaurrekoak. Ongi. Katua. Testamentua. Txoria. Hori. Hori bai? Zezena. Oianean. Ez? Urtzintza. Oianean. Zezena. Pasaia. Hartu leku Maria Horen bai! Osondo. Osatu dute, alere errezautik hastie bat zegoen kantutik edo, Maria. Baina osondo, urtsintxako janean jauztika, Pantxo eta Peio, Roger Idiarteke idatzi eta Jin Bedigure artira horiko xoria horira. Astoa ikusi nuen betaurrekoekin, hanek jakin jau hau, Pasaiako plazatea ator notizia, zezena izan dela genioz bizia. Oskorrek doinua ipini eta Gabriel Arestik idatzitako kaioa Luma zikinari, bikain lotur hori bebai, eta hilda gure katua, bai ez da? Egin dau testamentua. 75 kontu! Baia eta nora, kantuan jarraitu behar dugu. Eta kantuan zer modu zuek? Zer esan edo? Ez baitugu ondo ulertu hori itzuli merdi guzu, Bueno, Bueno. gutxi gora bera. Gutxi gora bera, aurrekoak ezagutzen zer dituzten? Bai, batzu bai. Bai, batzuk bai. Ba, nor joango da, kantuak osatzera? Nora. Bartu lekua, nora? Eta ea osatzen dituzun. Zuretzat ere, gure kantutegitik, 6 abesti ezagun, eta denbora. Jose Miel. Batela. Simon. Erretapian. Trabuco. Rimbo. Ez. Lizardi. Hizkuntza. Aitor. Hizkuntza.
Felipe. Altxa. Lizardi. Rimbo. Trabuko. Goizueta. Zuek. Hauek ere denak! Ondo! Zuzentila be bai, oso ondo neskak. Aitorren hizkuntzarra nahi dugu zabaldu. Nik gitarran ikasi duten lehenengo kanti eta ikue oso erreza esateko gitarran. Jose Miguelen batela, txitxarrua eta berdela, ondo. Altxa Felipe Trulalai, ondo. Lizardi Rimbo de Torriduk, ikasgaldezka, hitzak Bernardo Atxaganak ziren, Mikel Laboaren ahotsa, derra kantue. Goizutan bada gizon bat deitzen zaio Trabuko, Mikel Laboak abestu zigun kanta be bai, eta Simon, errotapian, 75 puntu!